Zein da Gipuzkoan gertuen dagoen herrixa? Usurbil. Eta nungo herritxarrei kostetan jake geixen pasetia? Pasaia, Pasaia. Eta nun daukie pintada geixen paretetan? Ormaiztegi. Kotxe karuenak daukona? Zegama. Eta herri merkiena? Andoain. Ba, prezioik ez daukon saioa dauko gaur aurretik. Gipuzkoako hainbat herritxan barrena. Eta hasteko esandakoa, Andoain. Haizea Lertxundi getariarra gonbidatu dugu gaur esperientzia berri bat bizitzera. Urrun joan barik, Gipuzkoan, bertan badago eta 11 abentura bizitzeko aukera. Aitor Larraxa oriotarra ere, eskualdetik irten eta eskualde honek eskaintzen dituenak bertatik bertara ezagutzera animatu da. Hombre, pareja! Egun on! Egun on. Zelan? Zer Ondo, zer da? Haizea eta Larraxa, ez da? Bai. Da, prest! Zu Julen. Julen, bai, hori da, urte askotako. Berdin, berdin, berdin. Zer, esperientzia on bat bizitzeko prest Bai, edo? ez zekit zertan gatozen zeuru, Ez, eh? Ez? Bia ferrata baten bio hemen Leitzagango bailaran. Bale, bale. Nik ez dira sekulen bia ferratikan, eh? Tranquil, lotuta joango gara eta seguru izango da. Bale. Bueno, ba, momentuz Leitzaran etorri gea. Ez dakit ze espero deun, egun hontan, Tolosaldean, esan digu hemendik ibiliko geala, turismo euskalduna egiten, eta ba hoxe pixkat nerbio apur batekin, eta ba hoxe goguakin, gogo handiakin, eta a ber, Ekaitzek eta Julen ze preparatzen duen gaurko egunen. Ba, egia esan ez digue gauza asko ikan kontatu, orduan desiatzen jakiteko zein berdeun, da ber ze prepatu iguen Ekaitz eta Julenek. Egunon! Egunon! Plazaola bide berdiak lotzen dau Leitza eta Andoain, eta kokatuta dau Leitzarango bailara eder honetan. Ondare eta naturei dagokionez inguru oso aberatsak zeharkatzen dau. Leitzaran bailara bertako bide berdeagatik da ezagunen gaur egun. Bere garaian, Donostia eta Iruña arteko trenaren zen bidea da egungo bide berdea. Eta zehazki Plazaolako meatzetik ateratako minerala garraiatzeko hogeigarren mende hasieratik erabili zen tren azpiegitura dago jatorrian. Hortik bide berdearen izena, Plazaola. Bide berdea Andoain eta Leitza artekoa da, Leitzaran bailarari dagokionez. Eta ondarearen eta naturaren ikuspegitik oso aberatsa den ingurua zeharkatzen du. Oinez zein bizikletaz zeharkatzeko aukera ezaguna da, baina gaurkoan Leitzarango bailara beste ikuspuntu batetik ezagutuko dugu. Profesionala ematen du, bai. Arraxa! Venga! Ona, txo! Ole! Ona! Leitzaran ferrata bidea altuera ibilbide interpretatua da, Gipuzkoako lehena eta bakarra. Alabaina dago, eh? Tamaina asko izango. Hobeto, ni asunto aurkiakin hobeto lotuta nago, eh? Hombre, hobeto, Eh? hobeto. Kriston seguria ja, gure ustez. Bestela, zea. Venga, gora. Venga, Arraxa. Abentura eta natura maite dutenentzat ibilbide ezin aproposagoa. Bertakoa gertutik ezagutu, zeharkatu. Gora, gora! Euskal Herria, a, a, gu. Gozatu. Euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Venga, Aixea! Hau Aixea, bat eta gero bestia, eh? Bila batea ez! Aurrenengo gauza, eta importantena, segurtasuna, mendia. I mendira asko jun dala, ba. Bai, ba. Eta ikasteko ibilbide aproposa. Hau da Martintxo, arrantzalia. Joder. Polita, eh? Postatik aparte arrantzalia badauz erreka hamarrena. Bai, bai. Zautzen, Martin, arrantzalia? Entzun da bai, baino... Entzun da bai, baina Ikusita joder, nik orain sekula ikusten dut dotoria da, eh. Bera, euskalduna dotore gea da. Beitu hemen ze kolore Ba. polita dauzka. Euskalduna bai, zuhur, eh? Mojua galanta, Zu eh? mojua galanta, eh. Bezala. Bai. Joder, koloriak eta bixila, kolore oso Ederra, bixi zezkak. Da ze harrapatzen dauen? Ze Ba. arrain mota gustukoak honi? Ba, nik uste zapa oruke eta holako harrapatzen, sí, no? Zapa uru hau galantak. Txikila izango da eta derriorrez txikila harrapatu beharko dugu. Ze amurraia Bai. ez dugu mokoan Auskalo, eh? Igual horrek igual amorraia harrapatuko dugu, eh. Igual. Amorraina be tamaino ezberdinetakoa hango Bai, bai, horregatik, ban. Eskailuak eta... Ojo, izokin atorri errekan gora, hemen ez da dagoen izokinik. Hemen, Bai. Bai, izokinik bai. Osea, que izokina be harrapapau. Joder. Bere garaian. Izokinen garaian. Bai, gaina mokua oso harrapatzailea daka. Pa! Oso Itxura zekak. Datza. Bueno, txorixan inguru egin jo berro apurtxo bat, Bai. eh? Eh? Ze txori dabien hirien da. Eta gero belarrak eta be, askotan ez, mendixen gabiltza belar pila eta zotza baten zilik jartzen, ez, ze ikusten dauen. Eta hemen zer, belarren bat ikusten zu ezaguna edo oso zer edo... Honek ematen garua dala, ez? Garua? Bai. Ez? Bai, hala izango. Garua, bai. Da, garuan inguruan zeo zer badakizue. Ez dakit, baina Euskal Herriko baso askotan ikusten dela bai, eh? Bai, ez? Jadanian ikusten da. Bai. Politxa da izen, ez? Nik uste jat. Eta esaten dabienez lehen pilo bat, landa pilo bat zeuden garuaz beteta. Osea, que erabiltzen zela asko, gaur egun lastu erabiltzen dan bezala. Jaten emateko, eh? Jaten emoteko baino gehiago, azpixak itxeko ganauai. Begira. Osea, itxuan eta kortan. Bai. Zu esan ditzazu korta, Ukuilua. itxua, Ikuilua. Ukuiluan. Ikuilua. Ukuiluan. Azkenean ganauan ogia izaten dana, ez? Behian, Zuek, koltxoia. zuek, itxua. Itxua, bai. Begira, eske. Korta. Bai. Eta bertan ba, ganauak komodo egoteko azpixan, da gero azkenean euran kaka eta txixakin ahaztu, eta gaur egun satza, ez? Satza zuek esate zue, Bai. Hori landare- Ximaurra. Bai. Ximaurra. Ximaurra gaur egun lastuak itxea. Zimorra. Baina ez omen da hain ona lehengo ximaurra bezala, lehen garuak itzen Fundamentu gehiago zegan. Hori da, bertako Bai. belarra eta naturala, ez? Claro. Gaur egun lastua erosten dago eta euskal hundi datorren ze botatzen lastu horrei, ez? Epai! Hori. Baina ja hemen pixka barrabila... Hemendik nola pasa ez? Hanka luzia askatuta. Bai, ba. Kaixo, a ber. Erre eta bai. Ja, soltatzea ahaztu zat. Bere ingo ere bai. Zein aurrea? Ze mozko esperientziako zulo barruna izea? Earra. Hauze harridan badakizue? Ez? Zuk bai? Kare? Kare harria. Beira. Euskal Herriko harri garrantzitsua. Asko erabili izen da, beti. Eta lehengo baserri ederrenak eta kare harriz itxe zien. Gora, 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 gora. Berutza behiratu zuen? Earra, eh? Bai, dago errekia, eh? Euski jare atatzen hasi, uk? Lehengo eguzkiz pixak. Guantxe, eh? Bentasun apur bat. Ba. Oain, jode, euskitea peatu itek, eh? Bai, oraindikan. Peatu? Gutxi atzek eta... Peatu. Altza gaztia. Josemak. Yep. Goxatzen ari gea, eh? Goxatzen ari gea! Maria, beitu hemen. Haizea? Perretxikua, gauen zor. Ostras! Ja, hau aspaldikoa da, eh? Holakoik ez da itxin ja, eh? Ez. Hoi perretxikua, eh? Eske Nondik atera dek hori? Bai, ze hor pista hau da goitxi bera botatzen zaien lehen hemen berzero bezala ibiltzen zabien. Bakitzu, hartu eta zaborra kamio eskinatik bota eta bertan dana. Orduan itxen duguena da, bueno, hemengo pasadan, ja jentiaz etortzen garen, ba, jentiakin pasatakoan, ba, pixkat bilduaz fan. Bakoitzak beria biltzen badu, bai, gustuko da. Poliki poliki, ba, garbitzen fan, ez? Asko ez da kostean eta. Osea, que animeta masarie, Oso ondo. hartuko bakoitza zeo zer eta eruen ingo, eh? Oso ondo. Aurrena mosketoi bat, eta gero bigarrena. Segurtasuna gure ardatza dalako. Bueno, hementxe bukatzen da, eh? Listo? Gaurko via ferrata. Bueno, ba, esperientzia arra izan da, ze beste via ferratakin konparatuta hau pixka diferentia zan. Ze momentu bakoitzean esplikatzen jute zan, momentu hortan ginaben lekuko, ba, ze landare zeuden, ze animali dian bertakoak, eta horrela. Eta uste baino errexo. Bai. Pentsatzen nun larraxak nahiko lan izango zitule jotzen, baino ez, danok earki jo. Azkenen pixka berotu gaitu, eh? Bai, ez? Goizian hotza genuela, Eskerrak ez genuela eta. bero ikitzen, eh? Bai, oso polita bidea, oso polita, eh? Bai, ez da? Gustau jatzue? Ta nik uste, Diferentia, ta nik uste edozeinek egin dezaken bideo bat dala. Bai. Bai, ixa oso bien. Bueno, ba, zoragarri pasa dugu. Nik enekin zertan ferrata bide bat, enekin ez dara zertan etorren, eta gozatu dut pila bat. Kantatu egin deu, erakutsi duten zer dian, ze flora dagon hemen inguruan, ze fauna dagon. Nik uste dut esperientzia hau bizi behar dala. Eta gero, ba, momentu batzuk tentsioa ere bai, ze, ba, bueno, azkenean kabliei helduta goaz, baina eskerrak kable horrei, ze edozein pixka moitze gehala, ba, eroitzeko arriskua ere bai, hor ikeragarria dago. Eta hoxe, ba, gozatu dut pila bat, eta gomendatzen mundu guztiai hau probatu egin behar dela. Probatu beharreko gauza da, eta iruditzen zait gaina, nahiz da inoiz ezin ferrata bide bat, ferrata bide hau egiteko kapaza edo nor da. Bai, ikusi duzu, ez dela ferrata bide normal bat, ez? Dela apur bat hori, ez? Bertako natura ezagutzeko Bai, eta giakin, da dan esplikatuta eta ondo. Bai. Sekulako esperientzia bizi ondoren, bagoaz Gipuzkoako erdialdeko beste udalerri batera, Tolosara. 13. mendearen erdialdera fundatu zuen Tolosa Alfontso hamargarrena jakitunak, Ordizia eta Segurarekin batera. 1503an baina, sute handi batek suntsitu zuen herria, eta harriz berreraikitzeari ekin zioten orduan. Tolosa ezagutzeko esperientzia paregabea da alde zaharra bisitatu eta herrian murgiltzea, kalean gora eta kalean behera ibiltzea. Eta hori bakarrik ez, bisitan ezin alde batera utzi Tolosako nazioarteko txotxongilo zentroa, Topik. Ongi etorri Tolosako Topi Museora, nazioarteko txontxongilo zentrora. Museo magiko hau, umeei zuzenduriko museo oso berezi bat da non erakusketez gain, tailerrak, emanaldiak eta bisita gidatuak egin ditzakezuen. Kaixo! Mariona dut izena, eta zuen maskota naiz. Ene? Zenbat neska mutil handiak eta txikiak. Hau etxe berezi bat da. Txotxongiloen etxea da, nere etxea. Zuen etxea, denon etxea da. Agur, ea norbait elkar ikusten dugun. Bazkaltzeko ordua ere iritsi zaigu. Tolosan, Kantabriko jatetxea jateko eta edateko lekua baino gehiago da. Kantabriko txoko sarrien gauz, eta leku hau ezaguna bada apostuengatik, jatiatik eta eratiagatik baino. Ze jan da eran bertan elegante eitzen da, baina bertara batez be etortzen ziren kirolari zein herritarrak apostuak ixten. Eta horrexegatik da hau apostuen tenplua. Bertan ohikuenak pelota, arraun, aizkola, harri jasotze eta sega apostuak izen die. Nola deitzen zituzten ba Mindegia, Erasunek, Harriak, Olasagastik erronka botatakoen? Erronka onartzen duenak, etor dadila Kantabrikora. Dena, Normalian euskaldunen arteko asuntua, ez da? Ba, dena Euskaldunen bat beti ere arteko. agertuko zan baten bat, ez? Baina, etorri izan du da igual de Segovia, ez? Segovia, Bai, eh? bai, eskolari bada hor. Bai, eh? Bai, baino gustatzen zaio hemengo zea hori, ez, giro zea hori. Hemengo Ja. girua. Bai, eta gero etorri zan hemen intzuenen harri apostuei, izetak eta zeak, Irigoienek, Bai. Palentzitik etorri zan, la Palentina, korrika ibiltzea Dominguez, o bada, atezu medalla de plata, horietako Ah, bai? bat. Eta juntzan harrituta, ez, hemen daun ze hori, ez. Ze giro, Jo, eta eta ze garai Kultura, ez da Kultura. girua eta Gero beste rusa batzuk ere bai eman dituen plaza eta gelditu ziren. Bai. Rusak, eh? Bai. Tomas, eta rusoa ere bazazen tarten, eh? Ja, zu hemen ez ditzen aspertuko, eh? Kriston historia egingo zu hemen, eh? Pasautakoak, eh? Ez? Maina barri ingo zuzun, eh? Historia onak, ez? Onak, onak, nahi Moskeuak egongo zian ba, apostun da bata bestien arten, ez? Ez. Negar igual baten batek gero, bai, bai. Negar igual baten bate bai. Ta makina Andriak akatu ingo zian, eta eta etxia holako galduta ere bai zian, ba. jendia. Ez, ez da esate. Ta etxiak eta Generalmente galdu ez. apustu hola etortzienak Andre baki, ez dau sekretoik, Ez dau Andrek egin sekretuik. da Ja, hori egixa da, zuk esaten Bai, zuen eh? etxean beti izaten dana, jo, jentiak galdu dau, nik askotan entzun dut, ez? Baserrixak eta Hombre. galdu di, hori egixa da. Euskal Herrixen baserrixak apostatu izan diela. Ez dut uste, ez? Nik uste ez dut Horren besteako ez, ez? Igual metagaro bat, o behi bat, o ardi batzuk, Bai, ez? baina baserri, garai baten baserri Baten ginela batean maizterrak gozan. ginen ez. Maizterrak, Eh? claro. Bai, maizterrak. Ideana maizterrak, alkilerren bizi Alkilerra zian. batzen. Maizterrak. Ba, oraindik Ja. oraindik ere, baserri pila badago, Aian badaude oraindik bat edo beste, maizterra direnak, markesan batena dekena, baserria, edo... Bai, gero, eta Eta gero, ba, alkilerra askoek simboliko dake oraindikan, Bai. baina Ja, bai, holako, bilatu behar nik. Ba, gu ge maizterrak ginen. Bai. Eta hola, behin, apustu baten, Bai. etorri zien honea atxo batzuk astelehenen feria, ez? Aitxonak? Ja, bai, feria ja bukatuta zegoen, baina lehengo zea horri kostumbre eutsiz, ez? Bazkaldu. Claro, eske hori izan, lehengo itxura, ez? Ohitura, lehengo ohitura hori. Apostua plazan itxe zan, da hona etorri lehenago hamaiketakoain, ez? Da, Bai, giruan, nik giruan. esaten dizut astelen baten, ez? Bai. Astelen normal baten, ez? Eta orduan, etorri zan atxon bat, ez, lau atxon hola, ezaunek, eta atxon bat txiki hola, eta esan zidan, apostu hartuko jat. Hemen zegoen apostu bat. Ba, bai. Claro, eske jendia hona etortzen zan, igual herri proba edo herri kirol proba zegoen, ez? Eta ba, jendia etortzen zan, eta nik apostua botakot, ez? Bai. Tanto ez da izen badiru, Bai, ehun honek euro, irabaziko du, berrogeita bestiak, hamar. eta aber baten batek hori onartzen hartzen zegoen, ez da? Eta orduan, ba, hola, eta orduan jarri zuen, jarrita zuen apostu hori, eta etorri zan atxona hori eta hartu zuen. Hartu, ez? Eta justu joan zan etxea. Da, da, da. Eta gero hurrengo egunen, o gauen, etorri zan apostu jarri zunak. Jarri zunak. Eta esan zian, Tomas, apostu hartuta al dago. <laughs> Eta, bai, hartuta zeok. Bale. Orduan, irabaztea emadenik, 100 euro, ba, bestena 200 emango zire etxea, ez? Bai. Hola. Galtze baldin bada, ezer ez. Eta orduan esan zian, zeinek hartu apostu hori? Ja, baldago jakintzea. Eta ezin dek esan, ez? Ez, ez Ezin duzu esango. esan zeinek, eh? Ez dit esango. Apa izan zela secreto de confesión. Bai, eske nik hori nik hori bizi izan Ez dit esango. Eta esan beharko ja zeinek esan dian. Ez, herriko altzan eta ez dit esango. Eta esan nion, bueno esan. Bakizu zergatik esan nion? Porque bere aitek hartu zuelako. Bere Bere aitea gaitu zuen. Ah, bai, eh? Eta zelan geratu izan gero? Aitek irabazi. Aitak irabazi, aitak irabazi, esperientzia jakin. Oh, Bueno. gure zarrakin giro izango getxen. Bai. Esate zian beak. Ah, bai, ez? Eta kontuatu, Erritmoa da, Eta, claro, aitak ere ez dakixen, zuk apostu hartzen zuen ez dakizu zeinek bota dauen, ez da? Bere aitek ez zuen sekula jakin Ona. zenena zan apustu be. Ez da irabazitakoan ere ez? Ez. Ez, eh? Sekretua, eh? Ba, Kantabriko taberna oso leku berezia iruditu zait, Ze ikusten da euskal tradizioa nola hemen ze indar eduki duen hemen taberna honen barruan, eta seguruna euskal tradizio hori mantentzen ere lagundu du taberna honek. Eta gainera, ederki bazkaldu deu, eta egunik ehar jaiga pasatzen da. Iruditzen zait toki hauek ezin diala galdu. Euskal kultura bermatzen duen toki hauek ezin diala galdu. Gaur erakutsi du Tomasek taberna hontan gauza asko sukaldatu diala, proba asko, apustu asko seguraski hemendikan atera dialak, apustu asko in dia hemen probengatik eta beakin lehenago komentatu duen bezala, apustu horiek euskeraz egin dira eta gure nortasunarekin, eta hori da importantena. Tomas, eskerrik asko primeran bazkaldu dugu eta musu potolo bat. Kantabrikon primeran bazkaltzeaz gain, Tomasekin izandako solasaldia ere bikaina izan da. Baina aurrera egin behar dugu, oraindik beste bisita bat daukagu eta egiteko. Izan ere, Gipuzkoako paraje eta larre berdeak, herri eta kirol abenturarako eskenatoki paregabeak izateaz gain, gure elikaduraren jatorria dira. Iztueta azpikoa baserrian, ederki dakite hori. Belaunaldiak daramatzate lurrarekin eta abereekin bizimodua egiten. Lurrari loturiko jarduna da beraiena. Beti ere, ingurumena zainduz, beraien abereen ongizatea bermatuz eta modu jasangarri eta duinean lan eginez. A ber, ezagun etxe pasarte hau. Jaixo, nun jaixo zitzen? Jaixo Lazkao mendin. Da hasi berriz nun, da hasi inun ez. Haundixa, zuan Lazkao txiki berriz, eh? Jo... <laughs> Ba, hurrengo minutuak Lazkao txikik horrenbeste maite zaun bere sorlekuen emongo Lazkao mendin hain zuzen. Da hemen dago ikuspegi ederra, Aralar eta Txindokiko parajiena. Ba paraje eder honetan dago Iztueta baserria. Beraiek esaten duten bezala, esnetan bizi den baserria. Iztuetan, beraien lanaren parte da daramaten bizimodua eta balioak gizarteratzea. Horregatik, baserria bisitatzeko aukera ematen dute eta Marijek ederto hartu gaitu bere etxean. Egiteko erak ezagutu eta Lazkao mendiko ingurune paregabeaz gozatzeko modua izan dugu. Bueno, eta Marije, esniataz aparte ze egiten duzue ba gehiago? Bueno, ba, esnearekin egin daitezken gauza ezberdinak. Azken batean, esnea da garrantzitsua, kalidadezko esne on bat izatea, gure larretan bazkatzen duten belarrarekin egindako esnea da, eta hortik ateratzen ditugu, jogurrak egiten ditugu baita ere izozkiak, esne pasteurizatua ere saltzen dugu, esne makinak baditugu eta hor bertan esnea saltzen dugu. Bai. Aitu, aitu, zenbat produktu pila, eh? Bai, eta orain justu hasi gara produktu berri batzuekin hasi gara, bai. Orain natillak, arroz esnea, petixuak, Ah, bai? Bai. Petixuak. Jo, animauta hala ere, animauta, Gazta freskoa, eh? bai, txeku zeotor, ezta? Baita ere, hori, gazna zabalgarria da hori, bai. Zer da Bai, bai. zabalgarria? Oso goxoa. Zabalgarria? Zabalgarria, ba hori, ba. Ah, bale. Ah, Philadelphia estiloa. Bai, baina Gosaltzeko. Bai, Ez daga ze ikusik, seguru! Eta gaina bietako bat egiten dugu gosaltzeko edo bai, edo hamaiketako bat, hamaiketako bat edo bai, baina bueno. Eta bat naturala eta beste berriz ezpeletako piperrakin egina. Ikusi dut, ikusi Eta dut. hori bai probatu beharra daukazu. Bai, ez? Hau, ez da? Pixka bat hartu jarri. Bai, Hau, ez da? mahaian, hori da. Eta Ah, bai, ez, oso, hola oso bizitsua da. goxoa gelditzen da, bai. Oso ondo Ea harto. gelditzen da, bai. Aitu, eta hau nondikan etorri zitzaizuen? Jo, ba, hasiko gea, esnia saldu, ze, saltziaz gain, produktu berria egingo ditugu, jogurra egiten hasiko gea, izozkia egingo ditugu, orain natillak esan duzu. Bai. Azken batean, ikusi behar duzu pixkat merkatuak edo kontsumitzaileak zer eskatzen duen, ezta? Orduan, esnearekin bakarrik nolabait ere, gelditzen ginen pixka bat motz. Bai. Eta, bueno, eta pixka bat egin genuen, bidai bat Europatik egin genuen. Ah, bai. Joan ginen Austriara, Frantziara, Suizara ere, Italiara ere. Apropos ikusteko edo zuek gozatzeko oporretan? Ez, ba, bueno, Baita ere, baita ere. Bai, aprobetxatu genuen oporrak egiteko. Daneako denbora. Bai, hori da. Eta ikusi genituen, bueno, ze gauza zeuden hortik zehar, ez da, Bai, ze ez da. produktu zeuden. Garrantzitsua, Eta hortik ekarri genuen nolabait ere, ba, ideia ekarri genuen hortik, eta hori da, ba, bueno, ba, gero hemen gure esnetegian, ba, proba ezberdinak egin, Eta martxan jarri genuen, ez? Bai. Ederto, ba, ni Ederki. desietan hau Nire probetako probatzeko danetik. desiatzen nago. Bueno, ba, hementxe dauzkagu, orduan hartu kutxarilla bat, tapak irekiko ditugu eta Bikain. Eta jan. Venga, Bueno, ba, zein probatu behar dugu? martxa. Bueno, ze egun pasa dugu gaur, ez? Goizean egon gea Leitzaranen, izardi pixka bota deu, aspaldi nik gaina kirolik egin gabe egon da, igertzen dan bezala, eta gusto ibili gea. Gero, Tolosa joan gea. Bazkaldu deu Kantabrikon eta eharki. Eta gaina ikusi deu, garai batean Euskal Herriko apustuak nun ite zian. Ikusi dugu ere bai, herri kirolan sustentua azkenen apustua zala. Eta bukatzeko, bertako ekoizle bat bisitatzea etorri gea, eta, buah, ke pasada, ze behiak eta ze ondo tratatuta, eta jogurrak, Mundialak, eh? Ikegarriak. Mundiala, eta Marije, ze jatorra Marije, eh? Benetako emakumia, kasta dakan emakume hori, gutxi gehatzei da. Zein duzu gustukoena? Neri, a ber, naturala jaten baldin baduzu edo, probatzen baldin baduzu, gero probatu ditzakezu besteak. Claro. Limoitik hasten bazara, Gaizki gero ez da. Beste danak naturala. Orduan naturaletik hasiko gara orduan. Vale. Eta, aupa Marije, maite zaitugu, eskerrik asko, zure etxera gonbidatzeagatikan. Eta aupa Gipuzkoa. Aupa Gipuzkoa. Bizi Gipuzkoa!